Kaixo, kaixo. Hola. Zelan? Bueno, beti bezala, betiko martxan, eta zeo. Zer moduz, Twitterretik? Ixa.cometik. Bai. Ixa.com bastante mixeable. Guztan jaz generalian, baina batzutan deprimiru egiten nau. Zeratik galtzea zu? Kanzelatu zaituzte noiz bait? Txantxa bat da. Ez. Galdetzen nahi nez horrokorrean. Ez dakit esan neiken guztez. Baina eskandalo bastante handi bat izan da nire bizitzako puntu baten. Bai, Bai. Bueno, nik uste Twitterren nork ez du, Bai, noski. Ana Lindanek. Nik, adibidez, Bai. nik hemen esan nahi dut Twitterren gorputza jartzen dela ere, bai. Eta jendeak apoio pixka bat gehiago eman dezake. Sobre todo OnlyFansa dukon jendeak. Gorputz osua jartzen da Twitterrean. Bai, literal. Twitterren kriston porno dago, Horregatik, bai. Hor bai da bela, gorputz jarketa, txabal. Oso fuertea da. Bai. Bueno, Eta usan galdera hola gratuito bat. Azteko, bai. Esateko... Hacemos la familia bien. Bai, bueno, Murcian. Ba, beira, orduan gaizki. Bai, urru leizten etorriko dira. Bueno, ba, ongi etorri bigarren saiora, bigarren demoraldiko bigarren saiora. Bi. Bai, eta ni Ai, bisexual. como Shakira. Vale, barkatu. Eta biok bisexualak gara. Bai. Bisexual datore euskeratik, bi. Bai, horregatik izango da. Eta, bueno, pues, gomidatu berezi bat etorriko da gaur. Ai, ama. Aurkeztu zu? Ez dakit nor den. Irakurri hot izena plantilla, baina ez dezagutzen pertsona hau. Ez, batez. Baina, bueno, irakurri dut. Etorri da gurekin flemoiak zorrarazten dizkidan, gomidatu zoragarria izena, Flop Kulturako Eneko Garzia. Hoixe bera. Sardadilla, kalabazan. Kaixo! Kaixo maitia! Ongi etorri, zema denbora ikusi gabe. Ja, kristona. 12 minutu gutxienez. Ezaguna egiten zaizu orduan? Bai, no, aurpeia ikusterako joder, Bai, elkar ikusi dugu. Bai, oso ongi, zer mozu, Oso ongi, oso urduri. Postik egote garana hemen gazte izan, gure sotoan grabatzen podcasta. Oso postik, gainera oso guaizte gara. Ile horia, ile laranja eta aspergarriena. Eta ni, bai. Eta ni bai etorri naiz. Gara, pizkat bere biztiko espioiak. Bai, edo... Aba, beira. Izan dako emoak ere bai. Horrek rastra usten du. Zu ezare emo izan? Ni bai. Agia da. Nola ez da izango, a ber, da baritzen zailo pila bat. Beti hartzen jatezkeo imposik zaz. Gainera kriston pila. Osa, horregatik uste dut, hainbestetan erabilduara arropa beltza eta tal, gaur egun ez dut ia arropa beltzik erabiltzen. Zer gustatzen? Zu Iruñeko ezea? Bai. Eski Iruñan izatea emo ere izan barzan esperientzia fuerte. Bai, gainera izan zen... Iruñan bereziki esan nahi da. Ja, ez dakit. Edozin lekutan da, Ja. Baina ez da iriburu handi bat, oso esan nahi dut. Bai, Iruña bai. Madrilekin konparatuta de Bartzelonakin Hombre, konparatuta? City shaming, txabal. Eta Murtziakin konparatuta? Ez da inbeste, baina... Ba, ez dakit, erantxe. Hombre, ez da Bilbo ere, Bilbon ere emo mugimendu. Claro. Kriston emo pila bat. Bai. Noian bakoitzean. Guginen gehiago, rollo... nerabe alternatiboak, no seke, arraroak, koloretako hileeki. Bai, desente. Eta ez bakarrik, rollo, oza, porque ez du bakarrik gure kuadrilla, ziren kuadrilla ugari eta denak ginen como emo alternatiboak, no seke. Pues moda hori zen. Ez que gu beti ongera sistemaren kontra. Modu batean edo bestean. Amatxo maitia, eta zer idakatzu beldurra emaita? Ni beldurra... Iuntasunak, beldurra ematen dit. Egia da. Egia da hori. Iuntasuna bakardadea. Ez talako gauzak, bakardade ez aukeratua. Eta talako gauzak, baina bestela... Indirekto hau da. Ez bestela ez diate gauzak beldurrik ematen. Rollo, armak, jo que zelako gauzak da en plan... Bau zerbait emendik ateratzea ez dosuna nahi. Ez dudana nahi, zeba. Ez dakit. Ez dakit, akazu zerbait en plan, justo gaur ez dut horren inguruan hitzein nahi. Ba, ez dakit, tripofobiaren inguruan ez dut zegena. Wow! Ez dakit. Wow! Da supera raroa. Ez que beti pentsatzen dut dela supera raroa, zen niri ere zerbait... Osa, irudi horiek zerbait sortzen diate barruan, baina ez dakit... Eta negatiboa, bai, super negatiboa. Baina ez dakit ekogatzen euroan ere. Nik ere ez dakit zer sentitzen dudan. Bueno, espero dugu ez izatea tripofobia, nire da jardinaz pixkat nazkatuta. Baina, sortu dugu, eskuak kalderoa, eta gaur... Ai, kontuz ez zerre. Bete usta berri, loguria. Gaur, gaizkien inguruko beldurrari wow! Krimen, ikastigo, hiltzaileak eta lapurrak.
Ze polita egin Bai, eske artistana. Horregatik ez dauko diruri, artistana izelako. Eta hasi baino lehen, kolore dun, hile dun, jende pilo bat dagoen tokira joan naiz investigazioa egitera. Gasteizeko kampusean dagoen naiz, gaztiei galdetzen, ea beldurra dakaten, gaizkilei, eta iuntasunai, eta kriminologoei. Bideoa sartu. Kaixo, Jone, esango zenuke interesa duzula krimenean? Ez. Ez. Ez, osea... Bai. Baina en plan krimenak egitearena? Ez. Edo bai. Edo bai. Vale, esan dezute serieetan, ez decir, jarraitzen dezute krimenaren inguruko edukia fikziozkoa. Adibidez? Bueno, kasel. Baina mundu errealean ez dut jarraituten asko eta bari, posiki hau fikziozko serietan edo hori. Bueno, bai, osea, hori morboa edo bai, baina oso sensiblea nazazok Nik adibidez ikusten dut equipo de investigación, que es más... Hori da true. Horretaz hitz egiten ari gara, hitz egiten true crimearen edukiaren inguruan. TikToken agertzen zait, neska bat kontatzen dituela como krimenez eta horrelako como tipo albisteak edo antzinaroko beste horrelako gertakizunak, baina ez dut ikusten, osea, esken bapurro. Ulertzen aldezu saletasun nago, en plan, ulertu zeik ez zergatik jendea dagoen hain erakarrita horrelako albisteengatik? Bueno, ez dakit, osea... Igual das burutik jota eta jazta. Ba, ulertu aldote, hori ez, igual, zirrara hori edo morbo hori piztu bat dagoela pertsona batzungan, eta, igual aldala izin interesgarri edo, ez dakit. Lo prohibido. A mí porque me los ponen. Nork? Nire amak jartzen dizkit. Eta entzuten ditut berarekin. Eta zure emaiz zergatik guztien, Jako? Kuriositatea ez dakit. Ez dakit denbora libre asko, osea... Esango zenukete aldea dagoela fikziozko krimenaren jarraitzaile esaterena eta benetazko krimenaren jarraitzaile esateren arte? Zein da aldea? Igual ez hainbeste, osea, zerbaitetan inspiratuta daude, así que... Hori egia da, baina... Loco por el suelto. Baina, adibidez, serie bat ikusten baduzu, dakizu gezurra dela. Baina, benetazkoa badaukazu hor, ez dakit gauza bat, joder, eski gertatu daiteke. Bai, aldea dago, azkenean usut errealitatezko krimena bada izan daitekeela, igual burutik sano ez daudela. Osea, entzun duzue! Niri esado gustatzen, eta jo nahi bez. Eta gero modu intimoago batean, bazarete pertsona beldurtiak, badalkazute beldurra gaizkilei, eta lapurrei, eta hiltzaiei, eta etxean bakarrik zaudetenean zarata bat entzuteari, eta ean horbait zaratu den. A ber, etxean bakarrik egotean, zerbait entzuten badut, beldurra sartzen zait, baina orokortasunean ez. Igual pixka, bai. Etxean egon da eta zarata bat entzutean... Kuidau. A ber, baldin mazio zerroi dala ez, baina, jode, errespeto bai emateo. Batzutan igual txikian nintzenean edo, bueno, ez hain gazten nintzenean ebe bai, Osea, batzutan igual aita eta maioan ziren lehenengo alditan, horietan, pues igual oean zauz gauean eta esaten zu hostia. Oin heldua zaren ez daukozu beldurrik? Ez, orain bertan ez. Bueno, batzutan bai, eta no moduen, nik uste beldurre normala dela eta haukin behar direla beldurre, baina alan, konspirazio handirik ez dut haukiten. Etxean eskalean bai. Bai, ni bai. Oso beldurtean naiz, bai. Bai. Osea, bueno, kaletan, bueno, no sé, sin más, baino etxean bakarren dagoenean, jo que se ikusten badut beldurrezko pelikula bat, bueno, ez ditut ikusten horregatik, baino bai. Zu beldurrezko pelikulen zalea zara? Ez. Baina krimena bai? Bai. Okay. True crime? Yes. Mila esker. Egingo zenuke inoiz true crime zeuk? Ez. Bueno, igual bai. Momentua datordenean jakingo dugu. Mila esker etortzeagatik. Nikela dutatxa. Eta honek die, belaunaldi berriak, jodidas la cabeza. Ia inork ere ez zekien true crimearen boomaren inguruan. Ez da sinisten, markatu. Ja, urduri jarriko naiz, bigarren minutuan. Ez da sinisten, orain bertan true crime nahi, osa da, gai bakarra dagoena interneten. Behintzat, nire internetean. Bai, nire. Zeuen logaritmoan. Kontua da, gazteek entzuten dituzte podcastak. Zu gaztezea? Es que ya, gaztea naiz rollo orokorrean gizartean, baino gaztea ez naiz.
Ez que nik esan behar nuen, en plan, true crime dau algoritmikoki como bideratuta audientzia batei, eta audientzia hori dira como adin bateko emakume gehien batzuk como ardo, en plan, como ardo botilla batekin sartzen dienako, ia. Rollo 50 sobras de Grey. Ez que benetan, nik ez dute egiten, ez dut ardorik edaten, eta ez dute etxean entzuten podcasta, baina imaginatzen dut, rollo, pues entzuten ditudan true crime podcastak entzuten, nire etxean, ardo batekin, hola lehiotik begiratzen, en plan, hori da hiltzaia nik badakit. Eta makillatzen ez? Makiatzen, erentzuten ditut podcastak, baino, gertzen zaidana da, makiatzen hori naizenez, gero batean da, en plan, ai ama, non gaude historian? Eta orduan, bota hori datzera, berriz entzuteko, ea zer kontatzen duten. Eske oso popularra dira YouTubeen bideo horiek de YouTuber horiek makiatzen eta kontatzen true crime bat. Bai. Dala, oso fuerte, porque niri ez zitzaidan piztu bat ere gauza raro bat, baina jendea komentarietan, en plan, nola hitz egin dezakezu? Rollo. Ez que oso violentua olako digudi. kasu baten inguruan, eta egiten la purpurina, bestea, eta kuki jartzea. Eta orduan tipia guztiz barruak atera zitzaizkion como mai baten gaina, eta inbat dut la Cat Chris. Erosi dut produktu berri hau, batean. Bai, hola, eskuarekin. Eta orduan umiak sartu zitxun labe baten barruan. Eta que horror. Zauz, nik, bueno, ergatiboa gaizkire biet, ni ados nago elkarrizketako gainontzekoarekin, gainontzekoa ez gainerakoarekin. Ui, euskera, zezaia gaur. Ui. Nire ondoan egoteagatik. Ados nago ikaslegoaren gainerakoarekin, uste dodalako zeuek burutik gaizki zauzela. Ez zait gustatzen true crime-a. Ez zait gustatzen. Ez dakit zein den zirrira hori, bi galdera ditut. Bat, nundik dator zirrira, eta bigarrena, zerk egiten du hain desberdin true izateak. Ba, begira, nik erantzeko dizut nire iritzia. Vale. Nondik dator? Morbotik. Morbotik nire ustez uneko egunean, baina bizakiok morbotik bizi gara. Osea, bueno, hori ez. Hori ez, beste bat uniko. Baina beste morbo batzuk bai. Eta orduan, da rollo pelikula bat, historia bat entzutea, igual zait benetazkoa edo ez izatea da, pues historia bat entzutea, eta esatea, ez interesgarria. Baina gero CSI ez dazu ikusten. Gero, baina, bai, ikusi ditut, eta Miami, eta olakoak ikusi ditut. Baina gero da kontua de true crime. Orduan, entzuten duzu, historia bat izango litz bezala, baina batean diozu. Eske hau gertatu da. Eske hau gertatzen da. Eske niri konklusio horrek, emate gusta como botakagura. Jo, ba, niri jartzen dizkit oinak lurrean. Da, realitatea. Eske la realidad supera la ficción hortaz hitz egiten ari. Ni morboren inguruan bai hitz egin nahiko nuke pixkat, evidentemente morbotik mugitzen gea, baina baitare badaude formak morbo hori sustatzeko eta ez sustatzeko. Eta uste edabideek oso gaizki portatzen dira olako kasuetan. Bereziki biktimak emakumea baldin badira, neska baldin badira, gaztea baldin badira. Aurrak baldin badira. Osa hor... Homosexualak Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmerren dokumentala, bere familiak... Literal, por el culo. Bere familiak esan ostean, mesedes, utzi hau egiteari ez dugu nahi, ez da egia kontatzen duzutena oso gaizki dau, tala Netflix. Klik. Bai, eta gainera aktore horrekin, que mueve masak sexuales, oza, nor da aktore sexuala? Eta soina pringadak dio goza bat zo divertigarria dokumentaloren inguruan dela, jendea hasi da Jeffrey Dahmer kantzelatzen, ez hiltzaile bat delako, homosexualak hiltzen zituelako. Hau kantzelatzen dugu, bestela oso guapoa da. Bai. Baina hori zen Ted Bundyrekin, Ted Bundy jasotzen zituen amodiozko kartak kartzelan. Baina, eske gaur entzuten podcast bat, Mimi XL-eri. Mimicidios. Ez que da nire pertsonari gogokoena. Bai, bueno, ni nahi Marta Caballero. Bai, ni Mimi. Ba, Mimi esaten zuen, sorionez, Europan, oraindik ez gara iritsi, estatu batuetan iristen dira lekura. Dala, Europan hitz egiten denean, gaiaren inguruan, hitz egiten da, gehiago biktimaren inguruan, eta ez da goraipatzen hiltzailea, ez? Bai, porque, el mastermind homicida. El Manson, Ted Bundy, bestea eta bestea. Eta justo hori esan duenera esan dut, pues egia da, eta horregatik uste dut, agian morboa Europan edo behintzat, ni kontsumitzen ditudanak, direla gaztera, ni ingeles ez dakit. Ez zaitu iruditzen hain morbosoak. Eta de hecho, hasten direnean morboa sartzen, kentzen ditut. Eski igual gertatzen, bakatu. Ez hori. Igual gertatzen dena da informazioak morboa deitzen duela. Hau da,
igual estatu batuetan lehen ere ezen hain makabroa edo hain modu publikoan egiten, baina ikusi zutenean, funtzionatzen zuela esan zuten, bihurtu ezagun hau celebrity batean. Eta eski hori gertatzen da askotan. Baina hori da... hori da terrorifikoa. Baina nik esango dut, nire ustez, hemen, ze orai ari da buma egoten ez, eta true crime eta tal, iritsiko momentu bat, non hau iritsiko da medioetara, eta hasiko gara, super modu morbosoan eta tal. Bueno, nik ere espero dut ez. Iritsiko da momentu bat, con pinzas, porque nik oso biziki gogoratzen dut, Ana Rosa Quintanak nola kontratu zuen perito bat egun baten Jose Bretonen jantzkera aztertzeko. 20 minutu programan. Urrengoan Jose Bretonen gestuak aztertzeko. 20 minutu. Igual helduta. Baina, klaro, Ana Rosa Quintana ipatu dezun. Agian ez da adibide horrena. Hombre, bada, edabidietako arpegirik handienetariko bat. Putasen bat, bai, hau pitido da jarri edo zehose, ez dakit. Eta, gauzak beritzekin. Eta, baina adibidez, Alcacer kasua oso fuerte Espainiako edabideen nola jorratu zuten. Hombre, eta aitak egin zuena. Aita batek egin zuen movida guztia, telebista guztietara joan, eta kriston showa egin. Zalantza baldin magazen, Netflixen dago dokumental bat. Oso ona. Porque ez du hitz egiten hainbeste kasuaren inguruan, baizik eta edabideen inguruan, eta aita horrek nola jorratu zuen. Enfoke hori, interesantia. Baina nire ustez, aldaketa bat ikusi dut ja, bueno, nik ez dut ikusi, baina True Crime podcastak entzuten, estatu batuetan dena da oso publikoa. Orduan, gertatzen den guztia, eta dauden datu guztiak, eta dagoen informazio guztia, publikoa da. Orduan, podcastak egiten dutenak diote, estatu batuetako kasoi buruz egitea oso erresa dela, informazio guztia dago interneten. Europan, gero eta gehiago gertatzen ari da, informazioa publikoa izatea, hau dena modu publikoan erakustea, eta hori ustez ja aldatzen ari zerbait. Eta True Crime ona iristea, horregatik horregatik dela morboak saltzen duelako. Eski, nik usteet, eta hau da nire teoria, baina, vamos, no tengo pruebas, pero tampoco dudas, deep web famatu horretan, hemen daude, bertan daude, benetako argazkiak, benetako krimeko argazkiak, fijo erosi dezakezula armaren bat, edo, fijo, ez daki sartzen webgun horretan, baina fijo dagoela hori. Eta gero eski adibidez, estatu batuetan badaude webgune super interesgarriak esango dut, ez dakit interesgarria denitza, baina berezia. Mimi XXLek aipatzen ditu ez, adibidez, zuk bilatu ezakizu pertsona baten izena, hilda dagoen pertsona baten izena, eta esaten dizu non dagoen lurperatuta, tumbaren argazkia bat jartzen dute, jendeak komentarioak uzten ditu, en plan, TripAdvisor. Oso lapida horna, oso ondo zainuta. Benetan, estatu batuetan pertsona oso ona zen, edo sasiko bat zen, edo dena delakoa. Eta hori existitzen da, estatu batuetan. Imagina oso jobiak eukizea izar bat. Estatu batuetan ere, bilatu dezakezu pertsona baten izena, eta pertsona hori PDF artxibo bat, baldin bada. Oso fuerte termino hau. Agertzen da ere, eta agertzen dira guztiak rollo mapa batean, rollo Google Maps. Esan ez, hau hemen bizi da. Ez que da oso jebia. Legea ezberdina da dena den, eta de hecho, aurrekoan entratu nintzen, bizilagunei informatu behar diezu PDF artxibo bat zarela. Eukidozula historial bat, ofensiva sexual. Bete dezula zigor bat. Zoritzen ingo dugu zigor. Ja. Eta, a ber, eta gero baitare, Euskal Herrian, nik hemen, botakoet, hola. Euskal Herrian kriston kasuak daude. Baina ez daude jasotak eta True Crime ez daki zergatik ez ditu nahi edo maite edo dena delakoa. Mesez, egin podcast bat Euskaraz True Crime inguruan Euskal Herrian kokatuta, porque daude, hola, eta ez nago hitz egiten kaso famatua Iruñeko San Ferminetan nagorena, hitz egiten nahi naiz de gorpuak agertzea bapatean, eskuak agertzea, buruak agertzea, perdona, kriminopatia malago bat Gasteizkoa. Gizon batek 4 pertsona zituela. Ai, uste, kriminopatia egia da. Kriminopatia referentea. Bueno, es que da ainona da podcast hori. Bai, etorri nahi zentzuten, de hecho, bretonena. Nire! Ai, que fuerte, tia! Bidari laguntza nire Bidari salva vidas. Zenik asoan ezagutzen duen, baina, wow. Bai, eta ez dizu beldurrik ematen, ni batzutan,
udara honetan gertatu zaidan gauza bat dala. Ni nire kasuekin, gainera kon aislante, kon noise, no seke, cancelen noise. Eta horra zai. Milutxi, hor, eguzkitan, eta hemen, tu, eta hil zan, eta hil akatu zuen, eta hau egin zion ezakize. De repente, nabaritzea norbait etortzen zan, eta ni, ai! Osa, sartzen naiz pila bat, eta gaur etortzen ere bai, eskalera batzuk igo ditut, eta atzean nokan pertsona bat, eta ni de repente, hola, en plan, haber egingo didan zerbait, sinisten dut. Da nire beldurran diena, zerbait gertatzea. Ez que ni hola bizi naiz. En plan, nik gaizkilei kristoneko beldurra diat. Horregatik, ez dut nahi munizinua horretarako. Bale, baina begira, niri gertatu zait, egia da, hau gauz guzti hauek entzun da, beldur gehiago dietela hiltzaiei edo gaizkilei edo denalakoa. Baino ere, gauz asko ikasi ditut. Eta alertan jarren gauz askotan. Adibidez, zenbat kasutan gertatzen da pixukide bat oean hilda egotea, eta karo, pixukidea ez da bestearen logelan sartzen. Eta oran, egunak pasatzen ditu hor, eta azkeran da den plan, aizu, zerbait gertatu da, no? Ba, orain, adibidez, nire pixukidearekin esan nion, ez baduzu etxan lo egiten, abisatu behar didazu, eta nizturi ere, elkartzen du behar dugu, ze gauza gertatzen dira. Orduan, egon behar gara, aloro. Orduan, gero ustez ere, gauza pila ikasten dira. Eta uste dut, aloro egoteko, eta... Ba, niri erakutsi gauza horrek, baina bestia ez. Ba, eske, nik uste dela, konstiente haua naizela, olako gauza gertatzen dira. Gero, aparte, emakume bat naiz, emakume gazte bat naiz, eta orduan ja da, como, hola, ni naiz biktima hori ezakize, baina, gero baitare hemen, beste gauzatxo bat, hola botako detena dela, ze gaizki tratatu diren true krimenak Estatu Espainolan. Osa, en plan, ze gaizki erresorbitu dira, bueno, falta, irakurketa faltangatik, adibidez, violentzia bikaria askotan, Bretonen kasuan bezala, ez aipatu, ez egin irakurketa bat, testu inguruarena, biktimarena, eta bar. Eta hortaz aparte, zenbat, kasu, gaizki burutu dira, edo ez dira burutu, gorputz poliziala ezberdina daudelako, eta ordu nahien artean kompetentzia sortzen dutelako, eta ez dute elkarlanean egiten, edo ez dakitelako, gauzak nola egiten diren. Agian gaur egun bai, baina hitz egiten ari naiz. Edo besta, duela gutxi... margarren, marka da hori, edo 2000 garren urte horietan, eske daude, kasu batzuk esaten dezula. A ber. No, baina incompetencia poliziala eta incompetencia judiziala ez da zaharra. Quiero decir, eren egun, en el sentido de duela oso gutxi, hil zuten tipo bat oiukatzen marikon, eta esan katalogau como delito de odio. Orduan, ez dakit, bale, oso ziur, gelditzen az, ya está. Nik oso bat esango dut, duela hilabete batzuk aterazten Netflixen Nagoreren kasuaren inguruko dokumental bat, eta bar. Eta lagun batekin izketan, eta bar, hori hola, justiziak dioen, justizia oinarritzen dela frogetan. Gezurra da. Gezurra da. Justizia oinarritzen da, lege batzutan, idatzi dituztenak, jende batzuk ez dauetela inoiz bizi opresioa. Osa, eske frogak mis cojones. Mis cojones son de tres. Nahi dituzten frogak, eta gero, gauza bat ikasi duena, podcast abetatik da, resolbitu ez diren, euneko 80% izan direla poliziaren erruagatik. Osa, asko, zuga ipatu duzuna, batzuk ze, karo, askotan igual ego kontuagatik, ze, ez eski hori guardia zibilak egin bardu, ez eski hori, bueno, azten dira hien artean. Lanez egitea. Gero beste askotan, eta hori esango dut, presuntamente, lagunak eskutatu nahian, edo ze hiltzaileak bazeukan lagun bat zela polizia, edo ez dakize. Edo galtzea frogak. Edo galtzea frogak. De repente, adibidez, Alcacer kasuan, que, bueno, ya esan dugu horren aukerrena dela edabidek nola jarrotu zuten eta bar, baina de repente, neska hori zeuden alfombran desagertu zan. Kuarteletik, eta inork ezekin nun zegoen alfombra, eta de repente juizioan beste forense batek eraman zuen alfombra. No, eske ni neukan, nola, barkatu, hello, zer da hau da froga bat. Ezi gainera, kristana morroa da, beti bezala ez, ez da gira zer gertatzen. Desagertu dira frogak, ez ditugu, No, baina, inkompetentiak izatea garran, ez, batzutan hiltzaileak, poliziak die, eta ez gertatzen, bai? Ez da gertatzen. Teki bezit? Orduan, pues bueno. Bai, no zenbat kasutan entzun dira, ez? Pues rollo, ez dakit nor laguntzeko, ez dakit nor eskutatzeko, ez dakit ze,
Ala, erroa beste bat. George Floyd erail zauen tipua, polizia, dau grabauta, nola hiltzen den tipua, hola, kaixo, streaming live, eta kostauzan, la de Dios, tipo horreik zeuzo gertazia. Eta polizia baino baitare, familiak dirudunak, edo influentzia handia dakatene. Privilegioa generalean. Osa, nik enekin hain erraza zanik, libratzea homizidio batetik, edo olako kasu batzuetan, bakarri privilegio puta batengatik, abizen puta batengatik. Begira, honi buruz izketan, ez dagoetan duzu Natalia, nola da, tipa bat dela, osa, txikia, gaixotasun bat dauka edo dena dela. La huérfana. Ai! Hortan, oinarritutako historia bat... Mimi XL egin ditu bi bideo. Egin ditu, bai. Ez baituz ikusi gomendatzen izkizu pila bat. Eta hor gertatu zen, pertsona hau zela aur bat. Pertsona honek bazituen 8 urte. Eta bere familia adoptiboa nazkatuta zegoen, bere mobidak zituzterako eta nahiko zuelako. Eta lortu zuten... Epai batek esatea pertsona horrek bazituela 21 urte. Eta abandonatu zuten. Eta abandonatu zuten, ze karo, 21 urte zituen, adinan, oza, ja heldua zen, bere bizitza zeukan, eta listo. 8 urte zituen. Eta asmatu zuten, eta eraman zuten froba bezala dentista batek egindako radiografia bat, gero dentista horrek esan zuen, nik hori ez dut egin. Eta dentistak aipatzen du. Familiako, nola da? Pediatra, oso familiako laguna zan. Eta Osea, barkatu baina... Nik hau ez du jakin nahi. Pues jakin bardezu. Hemen ez zen inoril, baina... No, baina oin ez dut bizi nahi munduan. Ja. Que bueno, hau jakin gabe ez dut bizi nahi bereziki munduan. Ja, baina ustez konstiente izan bargara. Bai, ni adibidez honekin hartu deten beldur berri bat dala, osea, ez da inbeste zerbait gertatzea da, zerbait gertatzea eta inork ez jakitea. Hau da, derrepente desagertzea, derrepente zerbait egitea nerekin, eta inorrez aurkitzea inoiz ez nire gorpua, ez gertatu zan nerekin, ez nori izan zan, guzti hori. Eta da, derrepende desagertzea, porque baitare, hemen esan ere gauzaban, badaude, kasu batzuk, jendea desagertzen dela, eta desagertzen da benetan. Ez? Eta hor daude, artxibo PDF-en sareak, trata de personas, guzti hori. Eta inoiz ez dugu hitz egiten horren inguruan, baina badago benetan jendea desagertzen dana. Eta argi dago, modu batetik edo bestera bukatzen direla olako sareetan. Bai. Eta ez detena ulertzen da, nola hori ezin da identifikatu edo ikerketa sakonago bat egin. Ez dut ulertzen. Porque jendea desagertzen da. Eta ekonomia sumergida hori, hola deitu, baldima ez diezaiokegu olako gauza batzuei, hor dago, No, baina eski, eta seguramente ez da investigatzen, porque suficiente begiratzen dozu badago interes, como externoren bat. Eski guari investigatu behar dutenek, ere... Ja, bai. Baina, jebia da. No, ne deprimiru iten. Bai. Ez da jakina. A ber, azkenan nik hori hitz egin un pixka bat ere, frivolidadaren inguruan. Eta zure partu duzu da bez, nola entzuten duzun Biluzik podcast hau, edo ni igual nago, bilabesan, rollo, aurrak, no seke, eta ni bitartean. Bai, eta besoa moztu zion, eta no seke, eta ni nago bilabesan, en plan, wow. Baina ez da hiena da, osea, kontua da, bai, jode, kasu askotan gelditzen naiz, rollo, gorputzarekin destrozauta, eta zanez, nola den mundua, kentzen aurikularrak? Bueno, afaltzera. No seke, eta ja da? Baina, ni jodiruta gelditzen, ez naz, normalian persona oso frivola eta superflua bat naiz, baina nik uste nagoen, da esan bidudan gauzik patetikuena programa oso netan, baina nik uste nagoen podcast honein eta asunto honein xarma zetorrela konklusioa ona zelako. Baina batzutan programaen objetibo guztia da horrible izatzea. No, kontatzea. Ez do jaki ez konta. Gauzak nuna izan dire. Eta nik aibestik hasi dut pila bat justiziaren inguruan. Legeen inguruan, gauzak nora egiten diren inguruan, eta azaltzen dute, pues hori ez, nola batean, pues, no, es que, pues, jo que sé, no, gauza super basikoak, baina igual, violazio bat, edo bortxaket, no, edo, no ezten da. Baiketa. Bueno, bai, termino ezberdinak dauden, eta gauza baten arabera gauza bat da, bestean arabera bestea da. Eta hori nora biltzen duten, pues berai nahi duten alortzeko. Bai, las huellas empastadas, adenean un egon daiteke, nosa guzti hori, bai, eta gero frivolismoarekin lotuta, karo, baina, hau da nire teoria, Osea, egunero, Twitterren, TikToken, YouTubeen berdin zait, ateratzen dira notiziak, munduko notiziak, gu da, ez baldin bada Palestina da Ukrania eta ez baldin bada Ukrania da el hambre en el mundo eta ez baldin bada, osea,
olako errealitatekin oso elkar bizitza normala egiten dugu, eta hori da, errealitate gordina, eta ez dugu asumitzen errealitate hori ezin dela ohitura bat izan, ezin da izan ohiko errealitate bat. Orduan, true krimenekin gertatzen dena frivolismo hori autobusean edo biluzik edo dena delakoa da, eski inkluso errealitatea kontsumitzen detenean, agian 2 minutu hau, berri honen 2 minutu honetan oso gaizkinago, baina horrengo berria da, que el PIB ha subido o ha bajado, ezakit nundago piba, noraintxe bertan, eta astu zait aurreko berria, eta ja serretzen naiz horrengatit, eta agian urrengo berria da, ezakit nori tokatu zaiola loteria, ulertzen? Ez dakau gaitasuna osnartzeko, ez da ere ze informazioa jasotzen dugun. Orduan, true krimenekin da, pixkat nik uste jarrera hori. Eta nik uste zera superviventzia pixka bat, ez? Azkenean, zuk dioztuna, ez bakarrik true crimearekin, baizik eta berriak ikusten baditugu egunero, Twitterren sartzen bagara egunero, no seke, eta serretzen bagara, eta ez badugu lortzen hortik ateratzea moduren batean, eta gelditzen bagara, eske, mezu transfoba hauek ikusi ditut, eta no seke berri hauek ikusi ditut, eta no seke, eta serretzen bagara, eske, ezin gara bizi. Baina ni hortik, horregatik aislatzen naiz gauza honen inguruan, saiatzen naz, kausa sozialak, lortzen da, como apoiatzen, eta edapena emoten, eta no seke, sentitzen badet zerbait egin daiteke dela, adibidez bat, Twitterren, eman badutzat retweet zeo zerrei ikusteko nire jarraitzaileek, zerbait egin dut. Non baitera fannaz, ez dut ezer lortu behar, baina zerbait egin dut. Baina bestela, plazerragatik, esan daigun plazerrako milartean, nik teleberri bat ikustia, edo entzutia un podcast dut truke, 10 nire bizitza, bakarrik, ez dugu. Bastante me amargo jo sola. Baina ez da amargatzeko. Baina true crime batzuek bai aldatu dituzte. Osa, adibidez, Marta del Castillen kasuak lortu du Marta del Castillo izatea biktima bat. Osa, patriarkatuaren biktima bat, eta hola hartzen da, Bretonen kasuan, umeen ama, Ruth eta Josen ama, da biktima bat ere, bai, eta momentu hori arte, Espainian ez di, violentzia bikaria ezan, emakumekiko egindako violentzia bat, ez? Orduan, badaude kasu batzuek, bai irekitzen dutela breda bat borroka sozial bat egiteko, osa, Iruñan, San Ferminetan, azken salvajada gertatu zana, denodakiguna dela la manada, oza, lortuzun sare guzti bat eta feministak indartzea, eta hor borroka hori egiteka. Eta dena den, Espainiako justiziak ez zun onartu hori bortxaketa bazanik, eta delitu aldatu zuten, beraz, kondena txiki hau azan. Borroka guzti horren ostean. Baina egia da diozuna, oza, eske askotan, kasu bat viralizatzea, edo mainstreamizatzea, edo tal, ere ekartzen du berarekin borroka sozial bat, eta horrek ekartzen du askotan, jende batzuk derrigortuta ikuste bere burua zerbait egitera. En plan, eske egin behar dut. Osa, ezin dut egin, orain arte egin dugun bezala, eta fuera. Ez, eske Iruña osoa, edo Euskal Herri osoa, edo mundu osoa dabil, hau eskatzen. Osa, zerbait egin behar dugu. Hala ere ikusten dugu, egiten dutena nahi dutena, baino, presio hori, ostia, hori... Hori oso ondo dago, baina eske, ez dut esan nahi nire tendentzia gomendagarria denek, ni nada, inora ez zoiazte gauzak ignoratzen. Ez da ez ere egiten. Ez dugu zan nahi mundu guztiak entzun behar dituela. Nik ez dut esan nahi kontrakoa besta. Eta egia da esaten dozutena, oin bai, nire arima, hainbeste, fatigatzen da. Ikusterakoan, lortu gau, kristoneko babes soziala eta kriston modifikazioa eta kriston como mobilizau ingera denok, justiziak eiteko bere lana erdiongi. No. Horregatik zateot. En plan, mobilidade guztionekin herria babesten duen organoa. Wow, zerbait egin dau. Después de mover, herrialde osoa mugir bostean. Ta ni leiotik bera botatzea, de repente, apetezio ditan jat. Ja, kaina, orduan sistema osoa, sistema osoa horla da. No, bada. Eta ez dugu gaur konpondu behar. Bai, eta nik usteet, hasieran esan dugun moduan, gauza bat da morboa, eta beste gauza da benetako morboa. Hora dos nau, bai. Eta kontuz egiten ditugun titularra, nik usteet informatzen dezuten guztiak, Amaika telebista barne, evidentemente,
kriston ardura dagola, nola kontatzen diren gauzak, ze titularra jartzen ditugun, sujetoa, esaldiko sujetoa zein den, aditza zein den, izenak zeintzu dira, zein da kalentasuna, guzti hori, oza, nik uste dut hor, kriston ardura dagola, eta noski, esaten baldin baditugu izen batzuk, agian, hiltzaien izenak baitare zabaldu ditzakegu. Eta aurpegiak. No sé, digo, Osa... Bai, no, gero, biktimen horbegia dukogu en 4K, txabal. Bai, emakumiak dinean. Eta bereziki zeraman jantzita, nuzegon... Zen batedan zeban, zehadin zeukan, bai, zein zan bere zapata neurria, dana dakigu biktimen inguruan, baina gero protektidu da, beste identidadea, baino bueno. Baina oso hitz egin duzu, txalo gero bat, ez da favorez. Eta behin hau txalotuta asko hitz egin dugu, eta gora eta bera ibigara, gure bigarren kapituluan, eta amaitzeko ordua heldu da, hau da, nire ordurik gogokoena. Joan behar gara amaierako sekzioekin, pasadan programan egin ditun 2, gaurreko bitxugu, 3. Zelenengoa da, Aner Beritzek utzi zintuen galdera erantzutea. Eta galdera, aurreko kapituluan utzi zuen galdera, oso simple bat, nik oso gustoko dauko dana, erantzun geiki 3 gure dozuten, nik zeure erantzuna badakit. Zein da, zure animalia, espirituala? Espiritualki, ze animalirekin identifikatzen zare gehien. Zuri da galdera, ez nire? Ni? Hai. Hamster batekin. Guztiz ados nao. Zeba! Osa, ez dakit. Tamaina. Bai, txikitxak dira, ez dute asko egiten, osa, hilarekin oso politak dira. Asko guztien. Enuke esak ninoiz. Hamster, eta bigarren postuan dau oso hurbil Chihuahua. Chihuahua, bai. Oso hurbil. Nik nahi dut putrea izatea, baina badakit antzarra dela. Bai, duari gabe. Eta zeok maitea. Nik uste dut katua naizela, baina realitatean ezak zer naizen. Así que katu trampantojo. Begira, katu txakurra. Hori da. Begira. Bigarren lana da zeuk ustea, udango gomidatuari, jakin gaben hori izango den, galderatxo bat, eta bitartean Laurek egingo dizu amaiarko galdera. Bai, truekru bentzuten dezunean, eta kriston gorputzarra geratzen zaizunean, ze kanten zuten ez. Ze kanta? Kanta bat, programa isteko, sentzu duna pixkat. Bira, normalean, ni ez naiz, ni triste nagoen ez dut musika tristean zuten, eta lego gozak jendak egiten dut, eta nik ez dut ulertzen. Orduan, ni segurazki jarriko nuke musika laia, eta segurazki jarriko nuke Taylor Swift. Guau. Bai, no la espero, chaval. Ni nahi super Swifty sentitzen dut. Uste nagoen esan bitzula goizerarte, kainak airekin. Bueno, jarri ezak egun nira bestia, kainak airekin goizerarte, baina... Baina nire musika zuten, No, baina pixkat autopromo, ez? Kaizan bida lista mundu enten. Baina, bera kaldera bat egin dit, ez? Hau milioika jendek entzuten da. Bueno, goizerarte, kainak airekin entzun. Taylor Swift. En un espero. Oso fanaiz. Ez dut zentzuten flop kultura. Dugu kapitulo oso bat Taylor Swiften inguruan. Muy a mi pesar. Traumauta utzi nauzu. Eskerrik asko programa amaieran esateagatik, eta hau izan da dena utzi galdera gonbidatu entzat, eta ikusiko dugu elkar urrengo temoraldean. Eskerrik asko. Zuei.